Bale, bueno, amaituko hemen pegatzen alde erdian dauzen puntuak, segero astu egiten zait. Relaxekin edo tuikekin egin dezakezue. Pegatzen dut hau. Eta ostean egingo dugu box modelin pizkatsu bat. Vale. Hemen atzean ez nuen oso ondo landu atzeko, bueno, bizkarreko partea, lepoko partea. Así que gero aldatuko. Ba, olantxe eta hemen aurretikan, pues, kasi dagoen moduan, balioko luke ez, bueno, hemen. Bueno, faltatzen zait, ere, sudurraren zuloa. Hau parte hau komplikatua da. A ber, ze ateratzen zaigun. Zen da momentu bat non baiadoa intentzua da, que kostaten zaio, pero bueno. Zeo zera raro ikuste dut. No sé. Igual... kenduko dut aurpegi hau. Hemen, zeo zera raro dago. Eta botakot barrurentza. Ziur asko gero tokatuko zait hemen box modelin egitea. Bai, hau gero ingot maia blenderren. Eta, bueno, begia jarriko duaz bere tokian. Igual marra berriren bat sartu erditik. Vale, luxekin, hemen marra bat. Este pare bat hemen sartuko nituzke. Vale, eta este bat hemen. Orain baia errazago dela detaila sartzea. Parte honetan erlajatuko dut, baina hemen ez hainbeste, nahi dut hemen markatuta egotea. Vale, eta honekin... gutxi gora bera bat daukagu. Jarrituko dugu box modelinen. Orduan. Orain, hemen gaudela, zein got, moñekoa etortzen da direktamente hemen modifikatzaile batzuekin, displays eta mirrorrekin, kenduko da displays eta mirror, eta subdivision B, vale? Hau salbatuko dugu, beste izen batekin, bederatzi, hortze, eta modelateko barrutik, ze gertatzen zait, hemen parte hau ez duela ikusten, orduan, kenduko diot backface cooling, hemen dakagu, kenduko diot backface cooling, eta, behitxu, lehenengo arazoa, hemen belarrian, hau barrurantza joan barko zan, ez? Egiteko belarriko zuloa. Hartuko dut hau, eta ingo testrude bat, eta botako testrude hau, barrurantza. Zegatik ez dago manejatzailea. Vaya, qué cosa más curiosa. Vale. Hartukot hau eta mugitukot barrurantza, eskalatukot behar bada. Eta, bueno, badaukator, belarriko zulo, barrurantza. Vale. Nahi zuen sartu dezakezu hor mosketa extra bat, porque beti testurekin egoten direz arazoak hor, lo que sea. Igual estiratzen bada, lo que sea. Bueno. Begian. Hemen begian, faltatzen zaizkit begiko begibolak. Eta begibolekin egin ari izango nuke bestea. Eta, por cierto, faltatzen zaizkit bai aginak. Orduan, egingo doana da, importatu, porque hau da Blender B93, ze ekarri neban ona retopo flow egiteko, baina egingo duguna da hau, salbatu, bueno, aldatuko dugu izena, eta izango deituko diote retopo erdia, deituko diot honi, vale?
salbatu. Irekiko dugu Blender 3. Blender normala, o, bueno, berriena. Vale? Eta hemen bagen eukan eginda, ez dakiz artxiboan, ustot zala, hau, decimate hau zala ustot. A ber, open. Vale, bai, hau neukan, eta hemen dauzkat begibolak, eta daukat dana, ez? A ber. Hortze hau, kenduko doaz gitak. Vale. Eta hemen ona ekarri nahi dut beste artxiboan dagoen retopo erdi hori. Hortarako ingo dana izango da append, bai, file append, eta bilatuko modelatzen bederatzi hau, append, eta hemen barruan, mesh barruan, o object barruan, berdin zait, retopo erdia bilatuko append, oh, holy crap, eskala aldatu da. Eskala aldatu da, eta ez daki zergaitik. ...90 grados, y la hostia. Uf. Arazo potente bat dago hemen. Eta eskala segatik handa. Hau jartzen baut bat. Ah, ya está, vale. Ez daki segatik ateratzen zen hau beste eskala baten. Bueno, orduan badaukat ondo, ez? A ver, retopo erdia, hortze dau, bai. Vale, orain hau daukagula, pues, begibolak ditugu hor. Orduan hau bai salbatuko dela save as modelatzen 10, eta ja hementikan jarraituko dut, bai? Ze ja ez dut behar retopo flow. Zer ginen egiten? Aztu zait. Vale, vale, hemen gaude. Orduan, orain gauduna da, landu barrutikan moñeko hau. Orduan, horko decimate kenduko dut. Mes, bai. Eta ingo dugu, orain begiak ditugula, egingo dugu barrurantza hau estrude bat. Bai, hemen txe, ingo dugu estrude bat barrurantza. Hau, txikiago daike. Vale. Vale, orduan, estrude eta barrurantza. Kontuz honekin. Vale. Horrela nahiko dela uste dut. Vale, orain hau daukagula, egingo dugu beste estrude bat, eskala aldatu, eta egingo duguna da enbolbitzea edo begibola. Zan hau, handiago, atzerago. Bai? Interesatzen zaiguna hemen da, envoltura bat egitea hemen, edo ez dakizan ditzen den. Eta hartzen badot hau, hartzen badot hau, eta egiten badot zirkle, haces, barkatu. Dago bat, dala zirkularize, edo ez dakizan esaten zaion. A ver, non topatu dezakean hau. Bihurtzeko hori zirkuloa. Ez dut topatuko. Esperize, hola cosa zer. Bueno, ez dut gogoratzen nahi izena. Bueno, bihurtzen dago zirkuloa. Vale, da hemen eskumago botoiagaz, loop tools, circle. Orantxe. Vale? Ez dakit, errazago horrela, ez? Vale, orduan, badaukagu hau. Eskalatuko pizkatxu bat. Eta mosketa berri bat sartu hemen, Ctrl R. Eta hau, osta bere eskalatu, gorantza. Justo salbatzeko begiaren forma, ez? Bueno, hau hobetu daiteke, Vale, gauza da hori, hemendikan ez ikuste hau tzunerik begibola eta bestaren artean. Hau mugituko te bai, orain ja
Mugituko baino ez dakit zelan ditzen den, soft selection edo zelan ditzen dago, proportional editing honekin, ez dakit txikitzen ari nazen, edo onditzen ari nazen. A ver. Bueno. Jesus. Hortxe dago, jo, kostatu zait aurkitzea, Vale. Vale, hor da, mugituko dugu hau pizkatxu bat. Esferara egokitzeko. Vale, hemen pasanaz. Connected only jarriko diot, eta txikiago. Horin kendu eta mugitu hauek. Bueno, horin tokatzen zaigu box modelin pizkatxo bat egitea. Tweaking egitea. Vale. Jarriko diogu subdivision bat ikusteko zelan doan. Hemen mosketa bat behar dugu hemen barrutik. Hortxe. Vale, ez dakit ikusten badan, hor mosketa bat sartu dut. Eta hauek igoko da pizkatxo bat, emoteko como volumena dekola, ez? Vale, indican de bai. Jarriko dugu hau, a ver zer ikusten dan. Bueno, ondo, hobetu daiteke, pero bueno, saituko gara ari egitera. Vale. Vale, hemen sudur zuloan hauei esturu bat egin gorantza. Eskalatu. Mosketa pare bat sartu hemendikan. A ber, zelan ikusten dan, bueno, ondo. Eta parte batzuk gelditu dira pizkatxu bat markatu gabe edo, pues hartu beharko duguz. Marra hauek eta GG. Vale, jarrikot hemen zinkaskiz. Igual ideia hona da GG egitea eta markatuago bertzelan geratzen dan, hemen ere. Igual hauek ere. Igual parte hau baterakot kanporantza. Vale. Hemen ere igual ideia ona markatzea hau. A ver, guazen ikustera. Kanporantza. Igual markatu nahi dut hau bai. Bueno. Hemen egin behar genuen mosketa bat sartu markatzeko barrurantza hau. Toles dura gure dut markatu bastante. Vale. Hemen mosketa bat. Ki hau jun daiteke hemendikan eta ez dugu inoiz gehiago ikusiko. A ber, Ctrl R hemendikan. Hemendikona. Eta gain hau hartu. O incluso esango nuke bekoak hartu. Eta sartu hemendikan.
Horien daukagu hemen movida hau, dala engon bat, baina bueno, ikusiko dugu orain, a ber. Ideia da ukitza hau markatuta. Vale, eta orain nengo hau zelan konponduko dugun, pues ikusi behar dugu. Baina nik egingo nuke seguramente mendikona, eta gero hemen sartu beste marra bat. Bai, orduan hau bihurtzen da karratua, marra hau jungo da hemendikan, eta sartuko da hemen barruan, que igual incluso balioko digu markatzeko ona sartzen dan karakola. Zelan gelditzen dan. Bueno, markatuago. Vale, eta pizkatzu bat hau egingo dugu, eta behin daukagula. Bueno, hau barrua. Hemen kontuz, porque ekodaz gauza batzuk amaitu barik. Vale. Azkenengo etzlupa osatzea falta zait. Orduan, bueno, ingot orain. Ostia. Kontu zonekin, Vale. Batu behar dugu, hau goian dagoenarekin. Osa, hau da bastante lana. Hau honekin merge. Hau honekin merge. Vale, eta harin batu behar direz goikoak eta bekoak. Ai, Dios mío. Esturuz bat hemen. Ordan, hau honekin, merge. Hau honekin, merge. Hau honekin, merge. Eta hau honekin, merge. Venga, ya amaituko dugu ya barrua en 2.10. Vale, hau daukagula, hau partea justo komisura hori barrutikan eta kanpotikan zaila da. Pero bueno, behin daukagula hau, ja erraza da, porque hartzen dugu marra hau. Hau, bai, estrude bat egin barrurantza. Eta mosketa batzuk beharko dugu irekitzeko, ez? Azkenean hemen dago, pues como gambara bat edo, ez dakit, paladarra, ez? Dugu berantza. Hau jetziko dugu berantza. Irekiko dugu pizkatzu bat, gero agina jongo dira hortzak eta jongo dira hemen barruan. Eta inbeste jitzi beharze. Ez da beharrezkoa. Vale. Beste mosketa bat beharko hemen. Vale. Gero ja hortzak sartzen ditugunen ja ajustatuko dugu hau, Hau jun barko da ona. Eta bueno. Eta hau, parte hau, galtzerdi baten moduan, jungo da berantza. Hartzen da como galtzerdi itzura. Vale, ya hobetuko dugu barrutikan, Aginak egiten dugunean, baina, bueno, básicamente horrela izan behar du hau barrutikan, vale? Hemen, pues, irekia gorantza.
Ja hobetuko dugu, lasai. Vale, gantxe. Vale, eta hau egiten dugunean beste partea jarri, mirror. Eta clipping. Vale, barrutikan beti egongo da pizkatxo txarto, baina bueno, gero ja ingo dugu zor egin barrekoak. Orain ikus dezakegu aber zelan funtzionatzen dauen komisura, que bastante txarto funtzionatzen dau, eta hobetu beharko dugu. Baina gogoratu hor dauzela letaginak. Así que aber zelan gelditzen diren letaginak hor. Bueno, vale. Galdu dugu detailea, baina irabaziko dugu detailea gero, vale? Gero ingo dugu lehenago azaldu da moduan multiresolution bat amaieran. Hemen. Kenduko division. Multires bat amaieran. Hortxe. Ez dituzten? Vale. Eta multiresolution honek, subdibiditzerakoan, permititzen gaitu jarraitzea eskulpitzen. Eskulpitzen, amen, jo que se. Holako mobidak egiten. Bai, eta hauek daude multiresolutioneko lehenengo eta bigarren mailan, bale? Nik entzen baut hau, jasan egon beharko. Haurinera goaz, hortzea. Ja, jaisten banaz, hortzea. Hemen dokat originala eta bigarren eta lehenengo mailan dekodaz detaiak, bale? Orduan, zein dugu? Jarriko mirrora. Euki behar dugu retopo on bat animatu alizateko eta dana ondo egin alizateko, eta gero jarrituko dugu eskulpitzen honen gainean. Baina badaukagu hemen, eta utziko izut jarrita, retopo bat, topologia on bat.